zelan? Apa, kaixo. Ba oso ondo, badakizu etxeko lehioak aldatzen ari nazela, eta begira, justu orain aurrekontua onartu egin dut, enpresak pasatutakoa, eta bizunetik ordaindu egin die seinala eta guztiz. Izan da, erreza eta harina. Orain egin behar dute udaletxeko tramiteak eta egia esan ez dakitzelan da bilen. Ba oso erreza da, obra txiki bat egiteko baimena eskatu behar duzu. Gainera, bizunen bidez ordainketa egin dezakezu, eta ematen dizute agiri bat atarian jartzeko. Kudeatu dezakezu udalatzean edo Gaztelubideko bulegoan. Pues eskerrik asko, joango naz orain. Agur! Egunon. Kaixo, etxeko lehioak aldatu nahi ditut, eta jakin gura dut zen nolako tramiteak egin behar ditut hemen udaletxean. Kaixo, momentuan egingo dugu. Obra txikien aurreko jakinarazpena beteko dugu. Argazkiak hartuko dugu fatxada ez dela aldatzen ziurtatzeko. Eta likidazioa egingo dizut. Esan didate bizunen bidez saldu dala egin ordainketa. Horrela da? Bai, orain prestatzen dizut eta SMS berehala jasoko duzu. Dago, oso ondo, oso harina, erreza. Hau ipintzen duzu atarian eta nahi duzunean hasi obra. Formakuntza akzio hau, Leihoa Hurbil proiektu berritzailearen baitan kokatzen dugu. Hizpide duena, besteak beste, herritarrentzat gauzak erraz egitea.